Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, iritsi da ostirala eta iritsi da batzuentzako urteko egunik garrantzitsuena. Katuaren mundu eguna. Guri txakurrak gehiago gustatzen zaizkigu, baina gure entzule batzuk katuzaleak izango dira ziur. Beraz, ospatu beharreko efemeridea iruditu zaigu. Antza denez, Galtzerdiak izeneko katu baten omenez hautatu zuten egun hau. Galtzerdiak Bill Clintonen katua zen. Presidentaren agerraldi publikoetan agertzen zen askotan eta horregatik ospea lortu zuen. Eta egun honen aitzakiarekin konturatu gara euskal musikan abesti askotan aipatzen direla katuak. Uste baino askoz gehiagotan. Maite Larburuk dio, katutik duzu asko, katetik gutxi. Mikel Urdangarinek katu baltzak izeneko abesti badu. Ruperrek dio, nork harrapatu du katua eta Olatz Salvadorrek. Doana munduaren kontrakarrean, imaginatu zaitut arnazkantuka, nire gorputz gainean erdikatuka, hasta muka jarraitu dut. Beraz, pentsatu dugu gaurko efemeriden eta katuen arteko loturak topatzen saiatuko garela. Adibidez, gaurko egunez jaio zen Kurt Cobain, Nirvana taldeko abeslaria, musikagilea eta gitarra jotzailea. Berak ez omen zuen ospetsu izan nahi, baina grunge taldeak segulako arrakasta lortu zuen bere kalterako. Antza denez Kurt Cobainek asko maite zituen katuak. Esaten zuen asko gustatzen zitzaiola katuen jarrera. Munduak bost axola dielako, eta badago argazki oso ospetsu bat Cobain eta bere katu kuispena. Beste katu bat ere omen zuen, Espina Bifida izenekoa. Abeslari gisa ona zen bai, baina izena jartzen zein beste. Esango nuke. Hemen beste lotura bitxi bat. Badakizu adopzio etxeetan oso ohikoa dela Cindy Crawford izeneko katuak topatzea. Animaliak babesteko erakundeetara izenik gabeko katu asko iristen dira, eta izene jarri bartzaile. Bada, katuak orpegian oreztaren bat badu, Cindy Crawford izena jartzen diote. Izan ere, Cindy Crawford modeloaren ezaugarrietako bat Espainiaren gainean duen orbana da. 1980ko eta 1990ko hamarkadetan supermodelo ezagunenetako bat izan zen, eta presentzia izugarria izan zuen aldizkarien azaletan eta moda kanpainetan. Gero antzezpen eta negozioetara edatu zuen bere ibilbidea. Gaurko egunez jaio zen Cindy Crawford 76an. Bideoklip askotan agertzen da. George Michaelen Freedom 90 famatuan. Jon Bon Joviren maitalearen papera egin zuen Please Come Home for Christmas 1984ko bideoan. Duran Duranen Girl Panic bideoan eta baita Taylor Swiften Bad Blood bideoklip ospetsuan ere. In so deep, salt in the wind like you're laughing right at me. Oh, it's so sad to think about the good times, you and I. 'Cause baby, now we got bad blood. You know it used to be mad love. So take a look what you've done. 'Cause baby, now we got Rihannak ere asko maite omen ditu katuak. Elkarrizketa batean kontatu zuen, txikia zenean, bere kaleko katakume guztiak eramaten zituela etxera. Eta ile egokitzailearekin garbitzen zituela. Urrengo goizean bere amak katuak etxetik botatzen zituen arte. Rihanna gaixoa. Beti katuak salbatzen, baina katurik ez betirako. Gaurko egunez jaio zen Rihanna Barbadoseko abeslari, aktoren, modelo, enpresa buru eta diseinatzailea. 2005an kaleratu zuen bere lehen diskoa Music of the Sun, eta ordutik sekulako arrakasta izan du. Zorionak Rihanna, 10 urte bete dira bere azken diskoa argitaratu zuenetik. Anti eta zaleak oraindik zai daude, ea horrengo diskoa iritsiko den. want you to
Ba, ez dakit katurik zuen ala ez, baina Gloria Vanderbilt artistak badu Splect Cat izeneko artelan bat. Balio du tagilotura gisa. Bueno, bai, kontu hori izan da gaurko egunez, jaio zela Gloria Laura Vanderbilt. Estatu batuar artista, idazle, aktore eta moda diseinatzailea. Vanderbilt familiaren dinastiakoa eta Anderson Cooper kazetariaren ama. Vanderbiltarrek ondo ezagutzen duten New Yorkeko Metropolitan Museum of Art museoa. Gaurko egunez, inauguratu zuten 1872an. Museoaren bildumak mundu osoko 2 milioi artela baino gehiago barne hartzen ditu. Antzinako Grezia eta Txipreko aretoetan ikus daitezkeen antzinaroko altxorretatik hasi eta Europako ia maixu guztien margo eta eskulturetara edatzen da. Batzuk iriki eta besteak itxi. Otsaiako gehi izan da ezin genuen aipatu gabe utzi. Gaurko egunez 2003an Espainiako Auzitegi Nazionalak Euskaldunon egunkaria ixteko agindua eman zuen eta haren zati zela argudiatuz. 10 lagun atxilotu zituzten, 5 eguneko inkomunikazioaren ostean 6 espetxera bidali zituen Juan del Olmo epaileak eta 4 aske geratu ziren. Otsailaren 21 kalean zen egunero egunkariaren lehen alea. Bezperako itxieraren inguruko monografikoa izan zen eta ale guztiak saldu ziren. Euskal gizarteak ere azkar erantzun zuen. Otsailaren 22an kontseiluak deituta Donostian sekula egin den manifestaziorik handienetariko bat egin zen. Baina gauzak zer dien, kontuak etzaizkitateatzen onge. Hori suertia, nun nahikoak dien oiena. Sasi guztien gainetikan dabiltza egan. Hala ere gauzat esan barrizut Goiuri, efemeride horrek ez du katuekin loturarik. Txen. A ber, Badu, entzun. Bai? Eusebio Saunamuno idazleak egin egunkarian idazten zuen, ezta? Bai. Eta Euskaldunon egunkariaren sorkuntzan esku hartu zuen. Pentsa horienekinik. Bertan artikuluak idatzi zituen. Aha. Baina artikulu hori ez gain, liburuak ere idatzi zituen. Eta liburu horietako batek, Katua izena du. Opa! Eta lotura, ez? Bai. Bueno, landua izan daiteke inogoz esango dugu. Bastante landua, ez? Bai, onartuko diogu, ez? Katuek 7 bizitza omen dituzte. Eta Euskal Herriko kazetaritzak, ere bai, egunkariaren itxiera, gararne espolioa, oztopoak jartzen dizkigute bai. Baina guk, aurrera jarraituko dugu beti. Hori lotura, hor zegoen lotura. Eta muganek abesten duen moduan aurrera jarraitzeko gonbidatuak behar ditugu. Lehenengoa Josune Belez de Mendizabal izango da. Inauteriak 3, martxoak 3, memoria historikoa denetarik landuko dugu berarekin. Eta doktrinamendua egitera gatoz kafearen onuren inguruko ikerketa bat egin dute eta horri buruz arituko gara. Bigarren kafea izena du saioak eta kafeinaren aldarrikapena egingo dugu. Entzun dut atzo ezin izan zenutela azkenean garai Viktoriarreko estetika toksikoari buruz hitz egin, ezta?
Ba begira, gaur gustura entzungo dugu nire. Eta noski ostiralero bezala, astebururako arte eszenikoen agenda prestatu du Oianak. Bai jauna, eta Naiara Beistegirekin hartuko dugu kafe hutsa. Arte eszenikoetan atretzoa egiten du, jantziak eta nazioartean sekulako ihartzona du. Entzuleok, otsaiak 20 ditu gaur eta ostirala da ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleo gure dantzaria, gure aktorea, gure Donostiako kaletan barrena biziletan Audrey Hepburn bailitzan dabilen emakumea. Oiana Maritorenak enbegunon! Zuekin, Jaun Andreo, gaur lehenengoz dantza zutik eginduen emakumea, mukiak eta belarriak tapatuta, baina bizirik inoterien bueltan mundua salbatzetik. Goiuri ezei zarandi egunon! Eta atretzoarekin, koreografia. Izugarrizkoa izan da, nik uste gaurko zenbakia. Bai, gaurko puntuazioak bueno. altua behar duela izan. Egunon, Goiuri? Egunon. Eta hizketan ari zaizuena Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 1133 du, bai, bat 3. Beti kapikua dago, ezta? Bai. Palindromoa hitza ez? Bai, kapikua. Otsaiak 20... ez da kapikua. Kapikua da... Bai. Irurekin hasi Badakit, bai. Oso, do Inigo. Oepa, egunon, Igual oporra behar ditu, Inigo. Otsaiak 20 ditu gaur, Guiru, goizak 10 eta 21 minutu, eta presgarela horrengo bi horretan, zuekin bat egiteko entzuleok, kapikua ez den irratsaio honetan. 1133. Baina, sentsazio termikoa hartzen diozue. Ez. Gironetan eta Laster entrevista akustikoetan, elkarrezketa akustikoetan izateko asmoarekin, Peio Uribe Etxebarriak gurean izan zen gainera Nilekin Sara Alonsoren bidelagun, gitarra jole da Nilen, baina Peio Uribe Etxebarriak kaleratu du, Basabe proiektuarekin, kantu berria Suga Gorri aurretik, belartxar, segak eta alboka kaleratuta. Gitarra klasikoarekin, tromboiarekin eta kontrabaxuarekin, hola bidoi erdoildu baten sua egin eta haren inguruan bideoklip ederra zabalduta gainera, eta hemen bai, ez da egite hijito musikaren koloreak, flamenkoaren koloreak eta trebetasun virtuoso xamarrarekin, Basaberen azkena. Tira, maite dutekin aurrera egiteko moduan izango gara segituan, Oiana Maritoneraken beriolatik batek eman dio ukalondoan, eta dio, beste norbait hasi da dadila. Tira, txatari begira jarriko naiz, Oiana, da pentsatu bitartean, Egunon dio gorka kafezaleok, Oiana eta Goiuri ez ezik. Hori da. Egunon guri bai, baino kafeatze gu. Hori da, Oiana eta Goiuriri izan ezik, kafezaleok, egunon bai. Bai, egunon, hemen nago musu asko dio Dita Brokosek, bestein bate musu bueltan. Aupa Joara Izpurua, el jefe, zuena eta nerea. Hala, katuaren eguna gaur. Tailerren katuak egoten dira. Bai. Ze ondo, zuk lantokian horrela katuak edukitza. Aukera hori ez da? Nahi sustu erak ematen dizkiate almazenean, Katuek? Bai.
Zen batean igual sartu dira, eta han egoten dira, aurrengo gunean norbait iritsi arte. Edo sartu dira teiatuko zulotxoren batetik, eta bapatean, bakarrik zaudean zerbait hartzen mikrofonoren bat gauzaren bat, eta bapatean, susto, bai. Baina, tira. Nire maite dut da horreko iganden oporretako bidai hartu nula Torremolinos, zeona, hombre. Borka barkatu, Torremolinosek pegatzen dizu 1001. Nire bizitzan jaso nuen lehenengo postala Torremolinosetik izan zen. Benetan? Bai? Eta torrentek bializizun. Ez, lagun batek bidaliziten. Begira, Hola, polita. aurretik agian, familia osoari eskenitako postalen bat edo iritsiko zen, baina Goiuri idatzita horrelako lehenengo postala Torremolinosetik lagun batek bidalizian. Eta gainera, jartzezon lagunak, ez esan inorri bidali dizu dela. Bai! Hala, kontatu dut. Asteburun zer, gaur herriartekoa, biharte iganden urolako trenaren inguruko ekintzak eta erdi maratoi bat, eta nire lehenengo asteburua lo egiten nire etxean bakarrik, ze ona. Matxo maitia zen baduza. Nekane altzelaik dio egun, ostira lon puntuazioa 50 gaur dantzan. Goiuri total. Goiuri tope gaur. Ze ondo. Oiana ona inigo afeitatu berri oso ondo dago. Nik ez daugaten garbi gorka, egunak luze egiten ari zaizkit nire bizarra berreskuratu bitartean, baina inauteriak merezi du hau eta gehiago, eta horri Oskarson eta Rafa Gorrotxategiren disfrazek, da bizarrarekin ez zuten bat egiten. Baina, ostra, espentsa goizetan oraindik komunera joan, eta... Uepa, nor da hau? Ez ezin da tipo hau, ez? Bai, katuarekin bezala sustu hartzen dut. Indiokarrek diogu, non gaztiak, ez gatiak, ez dakit katuekin jokua egin izan duen edo ez. Ez dut maite, ez dizun maite, urfugak iesak zeze, bi egun dara matzagura atxikatzen, ai ama, ze pasada, obradorean urretik ura sartzen hasi zitzaigun, baina beno, erdi konponduta. Bueno, Animo ba. Posten gara, beste lorrengo batean lehentxeago abisatuta joango gara, uzolanean orura ateratzea, lasai. Bestela nik piraguara mango dut indioker. Tira, gure maite duten tarteak ere hasi beharko du, hemendik animoak ematen dizkiote indiokerri, baina oian azuri denboraren eman dizugu, maite duta pentsatzeko, espero dut. Bai. Ez, gaur katuaren mundu eguna dela esan dugu, eta nik egia da, sarreran Goiurik esan duen bezala, normalean edo beti nahiago izan ditut, txakurrak edo nik uste dut katuek errespetu pixkat eman didatela, beti hor, hola gorputzarekin egiten zutenean, edo irudi horrek beti urduri jartzen induen. Baina nire bizitzan topo egin dut katuak zituen jendearekin, eta pertsona batekin, bere katuarekin harreman handia izan nuen, eta zoritxarrez bere katua etzegoen oso ondo, eta azkenean sakrifikatu egin behar izan zuen, eta oso gogorra izan zen pertsona honentzat, eta nik ere katutxo hori maite nuen, eta naizta bere arazoak eta bazituen, izaera aldetiko lanaiko oldarkorra zen batzuetan, baina oso maitagarria zen, eta katutxo horri eta katutxo horren jabeari eskaini nahi diot gaurko maite duta. Zeregin baneki Neke ziraun bihotzik ez denean Nikan dira bihotzetik denean Portuko negu tankera baitu sentitzen dudan honek Gertu zein urrun ikusten ditut Ode jertzenak oke Ode jertzenak oke Denaz bada Ederra Gartxot onzain letonak kaleratu duen disko berriaren Portuko negu kantu hau, bueno, denak dira esan ederrak, oso disko ederra da, nik dagoeneko Gartxoti biniloa eskatu diot, laister gure elkarrezketa akustikora etorriko da, eta nire txeko kolekzioan bizirik gaude disko hau, uste dute ezinbesteko lana dela, eta oso vinilo disko egokia hori ere bai. Nik gandira bihotzetik denean Portuko negu tankera baitu sentitzen dudan honen Goiuri izin da zure maite duta? Begira, nere maite duta, hasieran pentsatu dut ez nekiela kontatu edo ez, zaian tontakeria bat irudituko zeizue, baina gero erabaki dut kontatzea. Aurrekoan eduki nuen elkarrizketa oso polit bat lagun batekin, berak bi ume dauzka, eta ez du ume gehiago eduki nahi.
birekin, familia osatuta duela sentitzen du, eta bueno, baira erabaki du, behintzat, bere erabakiari dagokionez, ez dituela gehiago edukiko, eta jada ez dela gehiago haurdun egongo. Eta nik pertsona hau ezagutzen dut oso txikitatik, eta noiz edo noiz gure bizitzan zehar, etorkizunarekin amesten duzunean, erdi brometan, agian 12 urte dituzunean, guk komentatzen genuen, egunen batean, guk txikitan elkar ezagutu genuen bezala, gure etorkizuneko umeek ere, umeak elkarrekin joango zirela eskolara, eta gu ere egunen batean elkarrekin egongo ginela haurdun, eta ikasgela berean egongo zirela gure alabak edo semeak edo dena delakoa. Baina, berak erabaki du, ez dela berriro haurdun egongo, eta ni oraindik ez naiz ama. Egunen batean izatea espero dut, baina oraindik ez naiz ama. Eta orduan konturatu ginen, txikitatik aipatzen genuen etorkizun hipotetiko hori ez dela gertatuko. Nere etorkizuneko umea aurra eta berak jada existitzen diren bere aurrak ez direla ikasgela berela joango, ez dira adin berekoak, ez garela elkarrekin egongo, ez dugulako intzit gure haurdunaldiek ez dutela bate egingo, eta horregatik esaten nuen, aian tontakeria bat irudituko gaitzaizu, baina konbertsazioa eduki genuen, etorkizun hipotetiko horri agur esan behar geniola, ze jada badakigu ez dela gertatuko, eta batetik iruditu zitzaidan konbertsazioa polita ez, pixka bat tontakeriatik hasita edo txantxetik hasita, baino polita, eta aizu une hori nere maite duta. Ze ona. Polita. Izan ginenan mamua. Eta zegoki gartxoten lagun eta asun kantu honen hitza. Oso hitz edarrak ditu diskonek eta entzungo duzu entzuleok gurera horbiltzen denean, baina tira tarteka ere aletzen joango gara. Oso txeko sentitzen dugun lan hau, izatez, bizirik gaude diskonetan Amaia Mirandak egin ditu ekoizle lanak, Garazi Esnaola izan da pianista, Carlos Arantzegi izan da perkusioko gauzatxoak eta grabatu dituena, eta pianoak hemen gure estudioan grabatu dituzte, Bigarren Kafearen Off-Bear zaharrak grabatu zuen, azken gauzetako izango da. Horrezkatu genuelako, eta tira orain Imalo González Gurutxagaren eskutan dago piano hori, beraz gertu daukago. Honen batean nostalgiko jarriko bagina, hurbilduko ginateke, bertara mikro batzuekin grabatzera, baina hori diskoa oso txeko sentitzen dugu, duelako Bigarren Kafetik ere zer. Asko. Bai. Eta nik maite dutea kontartu beharko dizuet, eta nire maite duta da, batetik Aixak ateratzen dituen zarata horiek, entzuten direla gure uinetatik, ez, polita? Entzuten dira horiet? Bai, entzuten dira. Entzuleok, aizue, polita da, gure laborategian gauza asko gertatzen dira, eta hoien artean, hortxe daukagu, ume bat jolasean. Bai. Eta nire maite duta da, batetik xuxia maite dut, baina bestetik xuxia faltzera gonbidatzen zaituztenean, eta ez duzunean gogoratzen, zergatik gonbidatu hartzintuzten. Bai, atzo, sushi jantzen. Plazeragatik izan daiteke, edo... Zenba denbora sushi jan gabe. Bai? Buah. Zenba denbora. Igual niretzako 3 asteia da. Bai, atzo Janire Erantzaberekin hemen entzaiatzen aritu ginen, datorren larun batean, hilaren 28an Euskalduna Jauregian Saharari kantari izango dugulako, eta bertan postal koleksionistak proiektuarekin eta nun jantzen duten sushia. Kantatzea egokituko zait, eta Janire izan nahi zu, Janire 28an planik bazua, bestuko duzu nirekin, zatzu aritu ginen entzaiatzen. Eta, gero sushia falduko du. Eta bera gonbidatu nindun, eta uste dut, buruan daukat esan zidala, nik gonbidatuko zaitu sushia faltzera, genez gogoratzen zerratik zen. Tainion galdetu ere. Oso ondo. Bera gonbidatu nindun gainera, sushia faldu nonatzu eta gonbidatuta gainera. Eta, era gustore bile ginen. Goiuri jakin nahi du non, eta nola etxera. Koinobori nafaldu genuen. Ostegun eta sushia dago? Goiuri, maitia. Bai. Non bizi zara? Ez dakit. Bai, ostegunetan, gauetan, badago Goinoborin sushia. Goinobori... Gaur ere egongo da. Gaur sushia. Gaur ere egongo da, bai. Eta entxafalde genuen, mano a mano, eta hartoko patxoa pare bat, eta zea sushi goxoa. Esan oso sushi hona dago, Tolosako Koinobori jatetxen. Bai. Oian egunen batean,
joaten garen, txui pixke bat afaltzera. Baina guardian ez dute, ez? Esan nahi duzu dolako. Larun bat eguerditan hori da, bai. Baina astean zeharrez. Osango nuke, bai, ostirale guardiarekin daukat zalantza, baina... Dut behin galdetu nuela, okerrezpanago eta ez esan ziatela. Bai, izan daiteke. Aizue, zer esango dizuet, segituan Josune Belez de Mendizabalekin ariko garela, gurean dagoelako. Gazteiztik zuzenean bere zutabeari heltzeko. 15 legez, soinuak ekartzen dizkigu Josune Belez de Mendizabalek, eta abiatzeko, euriaren soinua izango da gaurko lehenengo soinua. Din dan, euri tanta, din dan, euri tanta, kalean, kalean edo ezakite, letrak horrela dioen, baina meteorologiak bai badio, azken asteetan kalean ez ezik, errepideetan, mendietan, urtegietan, gainezka egin dute hainbat ibaiek eta zeruari begira erregu eskatu dute zenbait tokitan euria egiteari usteko arren. Bitartean, zenbait hirietako inauterietako kalejirak zalantzan aritu ziren asteburuan atera edo ez. Marigorringo, bihar seguraldi egingo. Gasteizko 29 konpartsek pasaden larun batean premiazko bilkura egin zuten, eta erabaki zuten baietz, aterako zirela, pontxoa jarrita, pontxoa edo xira, edo xiri, edo Alexa, euria eten, Alexa, euria eten, txubaskeroarekin. Bai, hori da, txubaskeroa jantzi eta dantzan atera ziren 7.000 lagun 2 orduko kalejiran. Que piense que la vida es desigual, tiene que saber que no es así, que la vida es una hermosura. Ai, hermosura bai, baina erreala bezain gordina ere bada bizia eta inauterietan egon arren doinu guztiak ez dira igualak. Gazteizko musika eskolen abes batzen eta euren umeen ahotsak dira hauek. Ade upore karnaval Okzitaniako kanta herrikoiaren eskutik dator aurtengo martxoak 3ko urte hurrena. Prentsatik eta komunikaziotik nola lan duzen, martxoaren 3ko sarraskia, eta guztizka guztion artean ere, konpartitze hori egitea gaur, eta datozen egunetan, martxoaren 31 arte ikusteko aukera izango dugu, orduan, aurrea zebat ikusi dezakegu, azalpen gutxi batzuk ere egingo ditugu, eta besterik gabe hasiko gara hemengo azalpenarekin igual, Txema. Komunikazioa eta memoria, prentsa eta sarraskia, begirada kritikoa. Erakusketa da, bai, erakusketa antolatu dute besteak beste martxoak 3ko elkarteak eta Txema Ramírez de la Piztina kazetariak Ignazio Aldekoa kulturretxean. Aurten sarraskitik 50 urte betetzen direla. Antolatutako mahai inguruetan, orduko asanbleatan aritutako langileak hizlari izango dira. Rosi Inigo, Areitio fabrikakoa, Talleres Belaskon aritzen zen Arturo Valdelolmo eta Forjas Alavesaseko Txato Zubiez. Garai hartako komunikabidetan kazetari izan ziren zenbait lankide ere arituko dira mende erdiko prentsari begirada sakona eskainiz. Jose Antonio Abasolo, Javier Arteta, Amparo Laseras, Txusi Parragirre. Eta ez da ez, Gazteizek asteon jaso duen inaugurazio bakarra, mende erdia bete da 5 langile erail zituztenetik Zaramaga auzoko elizan. Gazteizek ez du ahazten. Eta 100 zauritu. Ez zuen gertatu behar izan eta gertatu zen. Ismael Díaz de Mendibil kazetariaren ahotsa da entzun duguna Radio Vitoriak ekoiztutako podcasten aurkezpenean pasaden asteartean, eraiketa eta sarrazkia bizi izan zuten 30 pertsonen testigantzak jaso ditu, 80 urte bete dituen Arabako irratiak. Batzuk harrigarriak eta ezustekoak, Rodolfo Martín Villa garaiko gobernazio ministroa zenarenak bezala. Beste ahotsak ere badira, gure belarriak ohituagoak daudenak entzutera.
Luis Llaken hitzak dira eta ereserki bilakatu zen kanta hura, kanta hau. Campanadas amor. Gasteizek ezin du ahaztu. Justizia eta memoria dira urtero legez aldarriak, eta data hauetan zeruari begira oihu ere egiten diogu, bihotza hunkituta. La clase trabajadora de todo el Estado, pero particularmente, desde luego, a la clase trabajadora de Vitoria-Gasteiz. Fue una experiencia inolvidable, que se venía preparando de años porque el franquismo ya no se podía soportar más. En Vitoria se habían organizado la Coordinadora Obrera de Vitoria en el año 74, que pude participar en la primera, era un joven que me acababan de despedir por pedir taquillas en una industria de la química, sobre todo de trabajadoras. Eloi Baldel Olmoren hitzak dira hauek. Musika zauriak arintzeko, hitzak gertatutakoa ez ahazteko, hauexek barruko taupadak gaurko eta azken 50 urteetako barruko soinuak. Ahots batek orde aldezake, hamaika ahotsen indarra, kanta batek askaldezake, urtetan gordetako mina, azaldu aldaitezke. Bost bihotzen zauriak, memoria taupadatan. Josune Belez de Mendizabal, Gasteiztik be soinuak gurean bigarren kafean, plazar bat, bi aste barru ikusiko dugu elkar, Josune. Bai, Idoia Azurmendiren musikarekin eta Karmele Jaioren hitzekin agurtzen zaituztet. Venga, urrengo 15 aldian, mentxe, entzungo diogu elkarri. Eskerrik asko. Agur. Bat. Herriak bihurtuan lezake, bala baten hotxarrot, martxokotza gure ahots. Berunezko oroitzapenetan, odoltanten orbanetan, erein alaitezke urrezko hasiak, elkartasun ariak, argia dakaten iragana. Kanpaio txakira hartzen bizitza, bost taupada gaur 11 dira. Martxoak 3-aren memorian, zauritik jaio dira amets berriak. Herritik jaio dira amets berriak, amets berriak. Esku baturik Gasteiz berri batean, burdin aurre bihurtuta. Bost kandela dardarka, elkartasuna zutan, bizirik aleta hormetan.
amets berriak Idoia Surmendi eta Karmele Jaio, martxoak 3 buruzko kantu hau eta guke aurrera egingo dugu. Segituan entzuleok hementxe bigarren kafea zuekin hartzen jarraitzeko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Esperantzari gabeko zenbait debekatu dezente, mila galduak eta hainbeste gau bakarreko aterpe, askok laugarran begiradatik retirako dirutite, baskalosteko kafea bezainu saigosoa daukate, nik zurekiko dudana ere alako alitzateke, nire bizitza laburra baina zein desberdina izan da, zu ezagutu aurretik eta... Tirantzuleok, Xabi Arrieta gurean dugu, hain zuzen ere atzo zin egin genizuen eta gaur nolabait beteko dugun promesa hori gurera ekartzeko. Kafearen onuren inguruan hitz egin behar dizuegu eta hortarako gurean da Xabi Arrieta. Egunon, Xabi? Egunon, bai. Tira, konta eguzu, uste dute niri poza handi emango didazula eta goiurita hoianari kezka akaso piztu. Ez. Guk ez dugu kaferik hartzen, baina gu ez gara sarretzen kafeak onurak baditu. Ez, baino, dementziaren aurka oso ona baldin bada, eta zuek hartzen ez baduzue, igual hemendik urte pare batera, tururuku pixkateo gozarete. Pixka gehiago. Agian, egunen batean hasiko gara kafea kontsumitzen. Edo agian beste zerbait hartzen dugu eta horrek ere bere onurak ditu eta orduan ez digu hainbeste eragingo, ez? Hori ere egia da, bai. Oiuri, zuri behin esan zizun gure lankide batek, adin batekin probatuko zenuela zerbait, eta ez zenuen probatu. Ez, 29 urte egiten nituenean, zertzen? Lesbianismoa probatuko nuela. Bai, eta etzen gertatu. Eta jarraitzen dezu hetero trinkoaren paperean, Ze hetero azaren, Ez da egia. Ez dela egia. Bueno, bai, esan nahi dut. Heteraza. Eragina dauka horrek... Kafean edo dementzian? Dementzian. Hombre, nik uste bizitzan... gauzak probatzeak beti laguntzen duela gure garunaren garapenean. Eta ziur zuk Fariba Seijan ikaso egin izan bazenio, igual hobeto. Astelenan hitz egingo dugu Fariba Seijanek egin berri duen Netflixeko telesail baten inguruan eta kontuak. Baskalostera itzuli eta marmila... Baina tira, kafea zitzegin bar genuen, ze Oiana galdetzeko gogarekin geratu da. Baina hau galdetu ezaget, baina sekula probatu duzu kafea Goiuri hori bai? Ez. Ez, hori ere ez? Ni bai, ni probatu dut. Usaia, ez zait gustatzen. Eta kafea daukan, imaginatu... Postren bat edo. Bai, jatetxe batera noa, eta esaten dit zerbitzariak, ze gainera beti hor, saiatzen dira, tiramisua daukago, eta eske ez dait kafea gustatzen. Bueno, baina ez dauka, ia ez zaion nabaritzen kafe zaporeak hartzen dute, eta nik nabaritzen dudan bakarra kafea da. A ber, kafea gustoko ez baduzu, nabaritzen duzu kafea baita, bai, oso tei zapore usain egitura nabarmena dauka. Noiz baita hartu dut, norbaiten katilutik, pixka bat, eta ez. Eta kafe bat eskatu, niretzako kafe bat, osorik, sekula. Tira, Xabi, kafea zitze egitera etorri zara, eta hemen uste dut entzulego, nolabait, heterogenoa daukagula. Behintzat mailean, entzulen artean, ez dakit, nik uste bigarren kafea entzuten duen gehiengoa kafezalea dela. Edo hori pentsatu nahi dut. Urrengo egemean esango diegu mesedez galdetzeko hori ere. Esaten dugu, gero eta gehiago zarete entzuleok, eta zoregarria da, deitzen dizuetenean zuen entzute kultura edo itura horiek galdetzen, eta esaten duzuenean guk naiz irratia entzuten dugu, edo guk bigarren kafea, edo guk musikaria, edo guk punpairez entzuten dugu, esango diegu galdetzeko kafezaleak zareten ala ez, hori ere, informazio hori ere nahi dugu. Xabi, zurea da mikrofona, tira. Dela hemen ezkara isilduko. Eta beste egun bat itzen gabe. Hori da. Bez, gaur kafea eta tean inguruan itzen goet. Zuk esan duzun bezala gaur egun ia askok behintzat kafea hartzen dugu.
ni barruan sartzen naiz. Baina hor, goiuriekin sartzen naiz. Nik gehien bat edo ia beti unibertsitatean. Hortik kanpo, ja... Zure unibertsitateko kafe makina ez da intxarra? Gu kafeteria jote. Kafeteria jote zate. Atxeden aldiak eta motzagok izateko eta aire hartzeko. Claro, nik arazo bat izaten dut, han klase materakoan goizeko 8 klase maten dudala eta kafetegi itxita dagoela. Eta 8 lorden gutxiagotan makina dakarri geratzen zaigala. Baina makina izateko ez da guain gaizki, bai. Eta kafetegikoa kafetegi izateko ez da guain hundu. Den esaten hasi da. Baina tira. Jarraitu, Xabi, bezadez. Bez, ni joan esatea, ikerketa honek, eragindula o azaleratu du emaitza bat, nola eragiten duen kafeak eta teak, eta zenbateraino hartzezunezkeo, osasuna eta dementzian arriskua handiagoa edo txikiagoa aldula izan. Eta ikerketa hau azaleratu du JAMA medikuntza aldizkariak, ingelese The Journal of American Medical Association, eta ikerketa honek, esateu, kafe edo te kontsumeak dementzia arriskua eta kognizioan duen lotura ozeindan eta zenbateko galera izan dezaken. Beraz, hemen lehenengo azpimarra egin behar dugu, kafea soilik ez, teak eta teinak ere badute. Eta kafeina eta bebida energetika eta bezala ezagutzeanak horiek bai kontuan hartu behar diala, baina neurri gutxiago baten. Ezala kafea bakarrik. Eta bueno, parte hartzaile kopurua 150.000 goratik izan da, oza ez dala pare bat pertsona hartu eta ikerketa bat egin. Ikerketa AEB-en egin da, eta 2 azterlan modutan izan da, 2 zatitan banatua. Lehenengo zatian atea dute emaitza bat, eta emaitza horren ondorioz, bigarrengo ikerketa edo bigarrengo saio hori baldintzatu da. Sartu naiz, ikusiet informea, eta sartu naiz ze baldintza behar zian aztertua izateko, eta haber norbait kanpoan gehatzea badagon. Eta baldintza bakarra izan da, 1980 eta 2023 tartean ikerketa egin alizateko, ez zenuela auki behar ez minbiziarik, ez Parkinsonik, ez da dementziaik. Hor, gero ja behin prozesuan sartuta, gaixotasun bat azaleratzo bat zaizu edo, hor ja prozesua egi behar diozu. Ados. Eta emaitzai behidatuet, eta nahiko harrituta gatu nahi, nik behintzat beste emaitza batzuk espero nitun, eta dementzia, ni uste denoak igula, baina norbaitek ez balmaki edo beste hitz batekin ezagutze badu da, burmuinaren funtzioen narriadura progresiboa. Hitz gutxitan esan da, pentsamendua eta bizikalitatea motelduz jute zaizula, eta gaixotasun hauek egitea edo murritzeko gaur egun oso garrantzitsua dela. Eta zein izan dira ikerketan aurkikuntzak? Egia esan nahiko interesgarriak eta bizimoduan zure egoera edo aldatu dezaketenak lotura zuzena dutenak, ez? Eta lehenenik eta behin, azpimarratu nahi dut, kafeina duten kafean kontsumo handiagoa dutenek, lehen esan duten ez, kafea arrunta, ez hor hartzen dira makinakoa, kafe hutsa, hor nahi sartu, hor enaiz aiditua. Eta hori lotzen da, dementzia arrisku txikiagoakin. Gero ez da kafe normalagoa, esan daiteke hartu, dementzia arrisku txikiagoa duzu. Ados, beraz, eragin kalitate handiagoko eragina sortzen du, kalitatezko kafeak. Bai, baina gero hor, azpimarratzen dute, gero ez da kafe gehiago hartu, kantitatea handiagoa izan, ez dela gero ez da hoegoa. Sartzen diala beste gaixotasmoa. Hortik aurrera ja, nolabait hobekuntza kurba txapaldu egiten da, eta ez du eraginik, eta gainera sorditzake kontrako ondorioak, eta hori da. Hor, 6 kafe hartu segunero ez dela izango inmortal, eta itxiko zela. Zuetzara sartu, ez zarelako añaditua, ni ere ez, baina hor, nik ere ikerketa begiratu nuelako, bada datu garrantzitsu bat, eta kafea osasuntxu izateko, kafeak izan bar duela naturala eta ez torrefaktua. Eta gurean ez daukagu ikaragarrizko kultura torrefaktua edateko, baina egoten da. Portzentaje txiki batean ematen diolako alako lodiera kafeari eta kremosidade puntu bat.
eta aldiz Euskal Herritik, Euskal Herriko txoko batzuetan ere torrefaktoa konsumitzen da, Bizkaiko inguru batzuetan torrefakto desente, Herriberako inguru batzuetan ere, bai? Madrid inguruan ikaragarri torrefakto pila konsumitzen da. Garai batean azukrez inguratzen zelako alea, horrek asko merketzen zuelako, baina kafe errea ari zara, kafe errea ez, azukre errea ari zara edaten, kafe horri itxatxita, eta hori bai da kaltegarria, beraz, kafe naturala, eta askotan zaila izaten da, ez palimazara oso aditua hori antzaten, baina usainean kafezaleok segituen ikusten dugu torrefaktoa den ala ez den. Ez, un kafetegi baten eskatu zakezu, taberna baten eskatu zakezu? Egin dezakezu, taberna horretara ez itzuli torrefaktoa olin badukate. Baina ezin dezu normalean kafetegiak ez du izaten aukeran. Claro. Ze kafetegi batek aukeran kafeak baldin baditu, denak naturalak izango dira eta jatorri ezberdinetakoak, baina ez du torrefaktorik izango. Baina torrefakto pixka bat nahasketan, uste baino ohikoa da, eta hori ez da erresantzen baten. Hori usainuta ere, oso usain berezia, oso usaimen gaitasun handia behar da, baina bai, horre eragina dauka. Bestalde, deskafeinatuarekin ze gertatzen da, Xabi? Bai, kafeina hartzeagatik, onura gehiago edukitzeak, kafe iskafeinatua hartzeakin ez du esan nahi, dementzia arriskua txikitzean eta kognizio hobea eukitzezunik, ez? Eta hortik, ondorioztatu daiteke kafeinan presentzia on hoi edo boost edo esatean maksimizazio hoi. Hori da, beraz, kafe deskafeinatu hartzen zutenen artean ez da ikusi eragin zuzenik dementzia saiesteko edo garun osasun hori bermatzeko, ados? Eta hor, osasuna hor garrantzitsua eta ikerketan hasieran azpimarratzen dute emaitza guzti hauek ez diela ez beltzak, ez txuriak, ez? Beti daudela mix batzuk, beti daudela mix batzuk, non bat hartzeagatik ez dezun beste aukiko eta nahasketa horiek. Eta gero bai, emaitzetako azkenekoa izan da, ikerketa honek ez dula bakarrik dementzia kasua aztertu, kognizioan funtzioa bai aztertu zula, bai parte hartzaileek duten pertzepzioan eta baita emaitzak esatutena, eta objetiboki telefono bidezko testekin neurtutako gaitasunak bai neurtu dituzte, eta ondorioztatute kafeina edotea kontsumitzen duten horiek, joera izan dutela kognitibo hobeto izateko maila txikian kontsumitzen zutenekin aldeauta. Hor bai ondialet ezberdintasunak eta segun ze kafe o te o zen bateko hartu ezun, pertzeptzio ezberdina aukazu. Kontua da ikerketak ez duela zehazten kopuru bat. Ez da erresa hori. Ez da, kafe batekin eragina ez da inbeste, irurekin bezain beste, baina 8rekin ere ez da irubider ez da matematika hori da. Ez dute oso garbi hor da biltza, ez? Hiru kafeen bueltan, hirutik gora ja gehiagizko bezala gehiagizkote den, eta batez ere, nolabait onura kognitibo hori horiak galtzen hasten dela, eta hortik aurrera, galtzen ez dela zuzenki proportzionala. Hor hasten daia, nolabait kurba hori txapaltzen esan da bezala, eta hortik aurrera ja, ez dago onura gehigarririk, eta gainera kaltegarri izan daiteke. Ados, goza batzuk argitzen ari gara. 2 edo 3 kafe, baina gero hor ere, badago, kafea eta tearen arteko talka hori, zueko jana goiuri teare ez duzu hartzen. Oianak bai? Nik noizean behin zerbait hartzen dut, baina ez bereziki. Eta nik onartu behar du, nik kafea probatu dut. Eta 2 herrialdetan probatu nuen bertako kafea, Kolonbian eta Etiopian, eta esan beharra daukat bertako kafea izugarri gustatu zitzaiela. Ara? Ez dakit, esperientzia oso naturala zen, Etiopian egin zidaten, familia batean... Aparkatu, Etiopian esan duzu? Bai. Kolonbian ulertu izut? Bietan. Ados. Eta Etiopian izan zen oso erritual berezia egiten dute. Nik egin nuen horrelako bat, eta ponendik txundituta jarritzen dut. Eta orduan, nik hori probatu dut, eta horre esan nun, ze goxua hau. Hori, egia da, onartzen dut, gustuko izan nuela. Eta Kolonbiako ere beste ezberdina izan zen, baina hori ere gustatu zitzaidan. Kolonbian noiz egon zinen? Espaldi? Bai, pasadia, bai. Kuriosidagatik. Ez dut gogoan ja. Baina hemen, gero ez nahu erakartzen hor lagian ere, ez dakiz zergatik, baina... Pixka ritual... Bai. Erritu, ez dakit, eta kulturarekiko lotura hori galdu egiten delako. Bai, izan daiteke. Niri, Etiopian... zu txiki bat egin zuten ikatzarekin eta antxe pixka sigortu zuten kafea eta gero hori txikitu.
zoragarria zen. 3 aldiz egiten zuten Bai, pasa bai. batetik bestera, ni gaina oso familia xume batean egin nuen, bertan ezagutu nuen mutil baten etxean, bera eta bere amarekin, nola etxe xume. Bai, oso berezia izan zen, ikuste guztiak ere zer egiten dula, lekuak, giroak, horrelako maitasunarekin egiteak, eta bai, oso berezi. Bai. Ze ona, Xabi Arreta, zu agurtu horretik badituzu gomendio pare bat guri emateko, eta beraz labur eta nolabait hau borobiltzeko, konta iguzu zein lirateken ikerketa hontatik edo ateratako gomendioiek. Lehenik eta behin, lehena aipatuetena, bez? Neurri moderatu batean hartzea ez, motibatzeko eta hartu 6 katiluka da egunean, hor ja gero beste osasun arazo batzuk azaldu eratuko ez ezkizula. Gero bai, zuk esan dezun bezala, tea bai kontuan hartu behar dela, eta tean kasuan bat edo 2 katiluka da egunean, hor gero bai kombinatu behar kafeakin, ez diala independenteak, biak batea dihoaztila, eta neurri handiagoak kafea utxa edo hartzea zu kontuan hartzeko, eta neurriak zaintzeko eta gehiezko kafeina kontsumoak bestelako efektu kaltegarik sortzeitula eta memoria galtzea eta baino okerragoak aldia izan, bihotzeko arazoak adibidez. Bueno, gorputza entzun eta sentitu eta norberak ere uste dut kafeinarekin bere tamaina nolabait topatzen duela eta uste dut kafezale guztiok inoiz sentitu dugula. Igual azken kafe hau sobra nuen eta pixkate azeleratuta nabil hori. Beraz, hortxe ipatu bezala, nolabait labur biltze aldera, Journal of the American Medical Association medikuntza aldizkariak, esan du, baieztatu du entzuleok, 2. kafea hartzea, ona dela. 3. ere har dezakezuela. Eta hortxe dagoela muga. Guk bagenekien saio hau sortu genuen momentuan. Xabi Arreta, mila esker. Eskerrik asko. Eta gu bagoaz aurrera, goizeko 11 dira, Lander Martínez dagoeneko estudio zentraletan prest daukagu, eta segituan azken ordukoari helduko diogu, ordua badugulako, dagoeneko preste gara. Lander Martínez, egunon? Egunon Inigo eta egunon entzuleak, gaur torturaren beste 8 biktima aitortu ditu Nafar gobernuak. Ebazpen hauekin 109 pertsona dira jada Nafarroan indarkeria politikoaren biktima bezala aitortutako pertsonak. Nafar gobernuaren errekonozimendu eta erreparazio batzordeak 8 aitortza berri eman ditu. Azken astean ostiral honetan jakinarazi dutenez. Nafarroako torturatuen sareak eta egiari zorrek osatzen duten egiaren garaia dinamikak emandako ebazpenak positiboki baloratu ditu. Estatu indarkeriak Euskal Lurraldean izan duen eragina azaleratzeko baliagarriak direla azpimarratu dute. Horrela, Carlos Turunbai Andueza, Abelino González Fernández, Koldobika Mikel, Josu Rubio Mendiruze, Jon Castañares Larrea, Xavier Sueskulmuzas eta Jon Ziriza Murugarren batu dira zerrendara. Ebazpen hauekin 109 pertsona dira jada orain arte Foru Lege honen esparruan indarkeria politikoaren biktima bezala aitortutako pertsonak, egiari zor eta torturatuen sarearen datuen arabera. Egiaren garaia dinamikako kideek Nafarroan estatuaren indarkeria politikoa jasan duten pertsona guztiak aitortza eskaerak aurkeztera animatu nahi izan dituzte, izapideak egiteko laguntza behar duten pertsona guztiei laguntzeko prest daudela berretsiz. Bestalde, Sidenorreko presidenteak errekurtsoa aurkeztu du Auzitegi Nazionalean enpresak basaurin dituen instalazioetan polizia sartu izanagatik eta egindako miaketaren aurka, genozidioaren ustezko konplizitateagatik eta kontrabandoagatik irekitako auziaren barruan. Babes gabe senditzen dela dio. Sidenorreko presidente Jose Antonio Jainagak apelazio errekurtsoa aurkeztu du Auzitegi Nazionalean otsailaren 10ean enpresak basaurin duen instalazioetako sarrera eta erregistroa baliogabetzeko eskatuz. Enpresak egun hartako erregistro bat izan ez dela esan zuen eta gertakaria informazio eskaera huts bat bezala izendatu zuen. Otsailaren 10ean Espainiako polizia Sidenorren basauriko egoitzara joan zen, Israeli altzairua saltzeagatik egindako ikerketari buruzko informazioa biltzera. Francisco de Jorge Auzitegi Nazionaleko epaileak urrian erabaki zuen Jose Antonio Jainaga ikertzea kontrabando delituagatik eta gizateriaren aurkako delitu batean konplizitateagatik. Baimenik gabe Israel Military Industries konpainiari altzairuzko partidak saltzeagatik. Iazko azaroaren 12ean Jainagak eta enpresako beste bi zuzendarik ikertu gisa deklaratu zuten Auzitegi Nazionaleko lehenengo zenbakiko instrukzio epaitegi zentralean. Bere deklarazioan Jainagak ziurtatu zuen Auzitegi Nazionalean Sidenorrek ez zuela inolako irregulartasunik egin barkatu Israeli egindako altzairuaren salmentan. Izan ere, Sidenorrek ekoitzi eta Israelera esportatutako altzairua ez zegoen administrazioaren kontrol berezia behar zuten produktuen artean enpresa buruaren esanetan.
Eta Israelekin lotuta NSN taldeak Israelen ondorengoak uko egin dio Euskal Herriko itzulian lehiatzeari. 2026ko itzuliko talde parte hartzaileak zehaztu dira, bertan 16 World Tour eta 6 Pro Teams taldek parte hartuko dute, tartean Euskaltel Euskadi, Ken Pharma eta Caja Rural. Jaiko Ayuik eta NSN Cycling Teamek azken hau Israel Premier Teken ondorengoak uko egin diote parte hartzeari. Bitaldeek euren plaza zeukaten ziurtatua World Tourreko kideak izateagatik, baina txirrindularitzaren nazioarteko batasunaren arau berri baten ondorioz, World Tour taldeek zenbat baldintzapean egutegiko probetarako gonbidapenari uko egiteko aukera dutenez, kategoria goreneko proba honetan izena ez ematea erabaki dute. NSN Bresak Israel Premier Teken toki hartu du tropelean eta azken honek iaz egin bezala uko egin dio Euskal Herrian lehiatzeari, izan ere, bueltan bezala beste hainbat probetan ere boikoterako deiak izan zituzten. Suitzar ikurpean erregistratuta baldin badago ere, egituran Israelgo txirrindulariak mantendu eta fitxatu ditu taldea osatzeko, 9 ditu profesional taldeak eta arrobikoaren artean beste inork baino gehiago. Apirilaren 6ean Bilbon bai izango direnak ordea bigarren mailako 3 euskal taldeak izango dira. Izan ere, Euskaltel Euskadik, Caja Ruralek eta Ken Pharmak gonbidapena jaso dute, Burgos Cofidis eta Tudorrekin batera. Txirrindulariei dagokienez, oraindik hilabete eta erdi falta da eta askok ez dute bere egutegi osoa baieztatu, baina badira Euskal Errepidetan egongo direla konfirmatu duten hainbat. Besteak beste, Isaac del Toro, UAE, Jon Ayuso, Trek, Primoz Roglic, Red Bull, Paul Seixas, Decathlon, Tobias Jalan Johansen, Unox, Antonio Tiberi, Bahrain eta Euskal Herriko hainbat izar, Mikel Landa, Pello Bilbao, Igor Arrieta, Alex Aramburu eta Jon Izagirre. Goizeko 11:05 ditugu, ez dugu besterakorik aipatzeko Euskal Errepidetan, lasaitasuna uneotan seinalea bigarren kafeako lankidei itzultzen dizuegu. Eskerrik asko Lander, eta aurrera egingo dugu guk, tira bide batez hemen Euskal Herriko itzuli aipatzen ari zirela, atzo ere uste dut aipamena egin genuela, baina, uin hauetan, naiz irratiaren uinetan, zuzenean kontatuko dizuegu, Julen Goikoetxe eta biok, eta bestelako hainbat bide lagunek, eta tira, apirilaren 6tik 11 badagoeneko Lander Martinezek aipatu dituen izarroiek, eta espero dugu, beste batzuk ere, baieztatzen joango direla, emakumezkoen itzulia berriz, maiatzaren 16tik 18 izango da, oraindik bertarako konfirmaziorik ez dago, baina guk baiezta diezazuekegu, hemen ere, hori kontatuko dugula. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta aurrera goaz entzuleok, eta aurrera goaz urrutira, nolabait esateko denboran behintzat iraganera egin behar dugulako, eta aro Victoriarreraino, bidaia, urrengoa. Eneko Iturbe, egunon? Egunon, bai. Zemuz gara? Nahiko ondo, oso ondo, bai. Nahiko ondo, oso ondo. Bueno, hor tartean, beraz. Eneko horrelako da, denboraren joanarekin hobetzen doa. Nahiko ondo esan duenetik, oso ondo joan denera, segundu berdi bat pasada, eta pentsa, hobekuntza gaitasun duen. Hori da. Victoriar garaira goazela esan dugu, atzore esan genuen, eta gaur ari gatzaio kontatzen gure entzulei, baina tira, estetika metodo toksikoak, zer gertatzen da aro Victoriarrean? Azteko, noiz da aro Victoriarra? Bueno, aro Victoriarra, Victoria lehenaren erreginaren agindualdia da, erresuma batuan, hau dala, 1837tik 1900 batera, eta egia esan garaionek ezaka ezer berezirik. Dagoen berezitasun bat da industria garaia nola baite garatu zela erresuma batuan. Baina hortik aurrera ez daka ezer berezirik, baina bai estetika bai daka gauza berezia, ze entzungo ditugun gauzak gaurkoan izango dira oso ez dakit nola esan, kuriosoak. Ados. Kuriosoak, ados. Bai, hori da. Eta baita, makillajeaz eta, beste estetikarako erabiltzen diren beste metodo ez ditzen dut, adibidez, bitxikeria da, Victoria lehenak, aipatu erreginak esaten zuela, makillajerik etzela erabili behar ze hori prostituten gauza bat zela. Aiba.
Eta, hau bitxia iruditu zait, berak hori esan izana, eta gero, metodo toksiko hauek erabiltzera. Baina, lehenengoarekin hasiko gara, inportaz bat zaizue, eta lehenengoa da amoniakoa eta beste produktu batzuk erabiltzea aurpegia txuritzeko. Asko gustatzen zait historia nola aldatzen den, eta gaur ze lanak hartzen dituzten hainbat emakumek aurpegia ilunagoa edukitzeko adibidez, ez? Badaude spray bidez, ez? Jartzeko morenoago jartzeko, edo ohe batzuk, ez? Isa izpie, uba izpiekin eta moreno jartzeko, eta hemen helburua zen txuriago. Bai, eta honek arrazoi bat badu ere. Ze emategunez, garai haietan, aurpegia edo azala geroz eta txuriagoa izatea esan nahi zuen, geroz eta lan gutxiago egiten zenuela eguzki azpian ez? Eta beraz esan nahi zuen goi klasekoa zinala edo goi mailakoa. Orduan, geroz eta ilunagoa, geroz eta, txiroagoa baita ere, ez? Txiroagoa, lan gehiago egiten duzu eta horregatik antzet. Eta horregatik askok bilatzen zuten zuritasun hori, ze baita ikusten zen edertasunaren isla. Eta, hori da arrazoietako bat. Eta, aipatu dugu amoniakoa eta beste produktu batzuk erabiltzea aurpegia txuritzeko baino. Baina amoniakoa zuk usaitzen duzunean ja hiltzeko gogoa ematen du. Bai, baina metodo guztiak horrela izango dira. Bai, ez da, ados. Presta zaitez entzuleok. Bai. Eta, honek zertan daza, gau osoan letxuga osto opioekin tapatzen duzu aurpegia, eta jaikitzerakoan, amoniakoa botatzen duzu, kutiz hori garbitzeko. Eta hau gainera liburu batean gomendatzen zuten, eta liburuaren izena da, gogoratzen nahi de liburu hau, ze behin baino gehiotan aipatuko dugu, ze honek nahiko gomendio mantentzen zituen, eta da, neska itxusiaren papera edo komuneko aholkuak. Ete, wow. SD Powersek idatzi zuen argitaratu zuen 1874an. Zoragarria, Zoragarria. Bai. Eta, karo, amoniakoak aurpegian botatzeak horrek noski, inork ez zuen espero, baina ondorio nahiko kaltegarriak ekartzen dizut. Besteak beste tuberkulosia. Ara. Eta, karo, orduan, ikustez duen emakume guztiak, kasu honetan emakumeak bai, ze metodo gehiengoak zerrenda honetan emakumeak erabiltzen zituzen. Eta karo, ikusten zuten emakume guztiak ezulka hasten zirela odolarekin, eta baita hori ere pixkat erromantizatu egin zen, esaten zen ederra zenak eriotzera kondenatua zegoela bezala, eta orduan hori ere romantizatu egin zuten gizonezkoek, eta nahiko bitxia izan zen garai hortan. Ze esaten zen, hori, edertasuna eriotzaren parekoa zela. Eta orduan hasi ziren, amoniakoaren ordez, beste alternatiba batzuk bilatzen. Alternatibak ere ez ziren egia esan oso onak, ze adibidez erabiltzen zuten zink oxidoa, edo merkuriozko edo zianurozko kremak. Egia esan, ez zuten ondo funtzionatzen. Gaztelaniaz esaten den bezala, de Guatemala a Guatepeor. Bai, hori da. Bai, edo matame kamion bizkat. Ze eriotzaren jolas horretan oso gertu zeuden. Bai, izango nuke. Pentsatu zianurozko krema bat, ahora sartzen balin bazaizu, akatu ingo zaitula. Bueno, agian zianuroko puru... Bueno, ez dakit. Ja, oskalo. Eneko zei gustatu leheneko teknika, gehiago gauzkazu? Bai, bigarrena, beladona, begininiak handitzeko erabiltzea. Beladona, honek zertan datza, begietarako kolirio moduko bat, erabiltzea non, osagei nagusiena, beladona zen. Beladona da munduko landarerik pozointxuenetariko bat. Ez da keinean entzat. Jo, eta hori ere ardura bat da. Nik ez dut inoiz nire burua izpiluan begiratu eta pentsatu, begininiak handiagoak banitu, ederragoa izango nintzake. Garai honetan, begininiak handiak ikustea, bazen pixka bat, baita, estetika politorren barnean sartzezen, ezaugarrietako bat. Komplexu berriak sortuko dizkida zueneko, Duela ia bimendeko kontuak dira, igual hor kontestu hortan utzi behar ditugu, zula zei. Lehen aipatu dugun liburua 150 urte inguru azka, gutxi gora bera. Hori da, bai. Bai, eta garbi geratu zaigu
nesketxuxaren papera edo komuneko aholku hauek ez direla, osea, kontra aholkuak direla. Baina gertatu zirela. Bai, hori da. Bueno, gaur Espainiak loditzeko, edo tazakila loditzeko, edo bestelako erabiltzen ditugu kolageno, eta azido hialuronikoak, eta bestelakoak, ez omen dira inkaltegarriak, auskalo, denborak eta historiak zer esaten duen. Eta ez dute norbait egiten ariko 5. kafe sintetikoa duela hemendik 200 urtetara, eta pentsatzen, 21. mendearen hasieran jendeak jartzen zuen azido hialuronikoa Espainetan, eta zakiletan, eta onditzeko, eta uzkia txuritzen zuen, eta holako gauzak. Beraz, nik uste, epaiketa hori ere denborak egingo digula. Agian. Bai, eta niri kuriosieritu zait, ze begiratzen aritu naiz eta beladonak esan nahi du emakume ederra. Eta ez dakit kuriosieritu zait, edertasunerako erabiltzen zen produktu batek, bere izenean emakume ederra izen eukitzea. Eta beladonak ze ondorio ekarri zituen, inorrek ez zuen espero, baino batzuk itxu geratzen ziren. Eta gero baita atropina molekulak izeneko molekula batzuk, honek sistema nerviosoan kalteak ekartzen zituen, eta orduan kosta egiten zitzaien batzuiri txistua botatzeko, pixa egiteko, eta izerditzeko zailtasunak izaten zituzten. Gero baita beste ondorio batzuk ziren aluzinazioak, takikardia, koma egoeran jartzea, edo baita kasu batzuetan heriotza. Eta orduan hasi ziren beste alternatiba batzuk bilatzen hemen ere, eta, alternatibak ez ziren hain txarrak esango dugu, baino bai ziren mingarriak, ze alternatiba horiek ziren limoia eta laranja zukua botatzea begietan. Limoia eta naranja zukua begietan? Bai, hori da. Tortura sistema bat edo? Agian, izan diteke, ez dakit. Bai, hori da. Baina hau ere etzen oso eraginkorra izan ze neiko mingarria zen. Esango nuke. Esango nuke. Bueno, 3. teknikara joango naiz. 3. teknika da ileak izkurtzeko tenazak erabiltzea. Tenazak dira pintza moduko batzuk, jardinetan eta belarra mozeko erabiltzen direnak askotan. Eta hauek dira burdinezko tresna hauetak sutan berotzen zituzten, eta askotan zuzenean berotu berri zegoenean, emakumearen ilean jartzen zuten, ileak iskurtzeko. Ondoriak, ilea erregiten zen, karo, zu pentsatu burdinazko gauza bat jartze balin baduzu sutan, eta zuzenean buruan jartze balin baduzu, ilea noski erregingo da. Eta hau gaur egunera ekarri da, plantxekin ere pixka bat ilea horrela errez, baina kaltetzen da, ez? Erre bai. Bai, batzutan. Bai, hori pixkat egiten da. Kizkurtzeko baino ondulatzeko edo, ez? Kizkurtzeko, bai. Eta kontrako ere bai. Lixatzeko ere bai. Lixatzeko asko egia da. Pixkatola ilea lixo-lixozteko. Ia asko hobetu direla eta orain zeramikoak dira eta beroa. Beste teknologia batzuk dituzte eta ia zuten beste erretzen. Sortu dira baita ere produktu asko bazuk ilean jartzen dituzunak bero gailua pasa aurretik eraginak txikiagoa izateko edo kaltea txikiagoa izateko, baina oraindik gertatzen dira horrelakoak bai. Zu ikasi, antza denez. Baina alternatibak bazituzten, ez da? Bai, alternatibak beti, ez dakiz askotan bukatzen zuzen amoniakoan. Nik uste garai hortan ere askoz gehiago etzegoela, ez? Amoniako pato. Amoniako, ez dakiz erregin, amoniako erabiliko du. Amoniako erabiltzen hasi ziren, eta, honek ere, kalte ekarrizun ze ilea eta zala erretzen, eta erretzen ziren, eta arnaz arazoak baita ekartzen zituen, honek. Bale. Nik alare, txerritenia izeneko txitxarearekin, horrekin pixka bat, ez dakit ataskatuta nago, hau oraindik jebi hau iruditzen zein. Bai, hau pixkan azkargarria da, orduan beraz, bat gozaltzen ari baldin badea, edo utzi entzuteaz, edo ez gozaldu. Gozaltzen, 11 eta 17 dira. Amaiketakoa jaten ari bada, geroako utzi. Hori da. Aizu, 11etan gozaltzea, beratzen moduan, gauza erra. Bai, baina uste dut... Ez dela erreala, ez? Ez dela oso erreala, gure entzuleen artean oso uneko oso txiki bat egongo da orain gozaltzen. Garai batzutan, nola, asteburutan lan egiten nuen, asteburuan asko, astegun nola buruzuri batzutan izaten nuen jaieguna, eta orduan, berandu xamar jaikin ekatuta, zedaramazu asteburu guztia desordutan, ez egize,
Eta ordu hauetan usaldu izaten nuen. Ez zen aberatzen bizitza. Prekarioaren bizitza, baina 11etan usaltzen zenuen aizu. Irratsaioa grabatuta geratzen da, agian norbaitari da entzuten otsaiaren 27 goizeko 7etan. Agian, bai. Hori egia da? Horixe, jarraitu eneko bezaz. Bueno, bai, txerritenia izeneko txitxare batean, oinarritutako dieta bat zuten, batzuk erabiltzen zuten, liraintasuna lortzeko. Lehen aipatu egun liburuan, berak gomendatzen zuen, adibidez, marrui batzuk gozaltzea, edo 11etako ezala laranja erdi bat jatea, edo afaltzeko gerezia jatea, hori onuragarria zela dietarako. Baina, karo, irakurleentzat hauetzen nahikoa. Beraz, ze erabaki zuten, ikusi zuten teknika bat, zala txitxare hau bizirik jan, edo txitxare hau jaioaraziko zituen pilula batzuk hartzea. Eta, beraz, pertsona hauek jaten zutena eliminatzen zuen txitxare honek tripa barruan. Karo, hemen arazoa zein da, behin gorputzak nahi ezun liraintasuna hartzen duenean, txitxare hori kanporatu egin behar da. Eta txitxare hau konporatzea, nahiko zaila zen, egin behar zen botaka bidez, edo beste horrelako, edo beste pilula batzuk hartuz, eta... Amoniako pixkat, edarian, eta pota odatzen zenun. Ez, amoniakoak kasu honetan ez. Baina, hartu behar ziren, horrelako neurriak, baina, karo, pasatzen zen, txitxarea izugarri azten zela. Izugarri azten zela, eta agian ikiota hiltzen ziren asko. Entzule batek esan digu bera gozaltzen ari dela. Zetitzen dugu. Nik esan dut ez gozaltzeko. Bai. Ai, eneko, zenazka. Eta, eta batzutan txitxereak, nahiko luzeak izaten ziren, nahiko luze zen bada? 9 metro. Amatxo maitia. Ai. Otia, gorra hue. Ai. 9 metroko xixara datazazu. Hori, ez da, baina nola 9 metro, ez da xixare bat, da pitoi bat. Bai. Ez? Bale. Ez zai gustatu hau eneko, ez. Ez, nahaz urrengo bat bilatzen dugu. Bai. Bale, urrengoa agian, eske denak dira. Bale, ez zai gustatuko ez. Nolabait, uste dut, hau sobran dagoela, baina bada espada entzuleok. Ez egin hau. Ez inork egin horrelakorik. Hau, kontatzen ari gatzaizue, ulertzeko estetikaren inguruan, eta batez ere emakumearen estetikaren inguruan gizarteak sortu duen presio sistemiko horretan ze astakeria egin diren ulertzeko. Uste dut, ulertzen ari zinetera, baina bada espada. Uste dut arduratsua dela esatea. Hori da, gaur egungo ozenpika baino lehen ere, bazeudela horrelako gauza. Mierdak. A ber, arsenikoarekin, ze pasatzen da arsenikoarekin? Orain arsenikoaren listan sartzen gera, ze arsenikoa ere amoniako bezala askotan erabiltzen zen. Adibidez, bainatzeko. Haurezan, azaleko gaixotasunetatik babesteko, orduan erabaki zuten, batzuk ideia ona zela, arsenikoarekin bainatzea. Honek ondorio txarrak ekartzen dituzte, arsenikoa da baita, oso kimiko pozointxua edo, da kimiko bat, oso txarra. Eta honek ze ekartzen zuen, guztiz aurkakoa azaleko gaixotasunetik babesteko erabiltzen zena, azaleko gaixotasunak ekartzen zituen, faringitisa eta azaleko eta biriketako minbizia, intoxikazio kronikoa eta beste hainbat gaixotasun. Eta gainera, begiratzen aritu naiz eta garai hartako aktore batek, Lola Montes izenekoak, berak liburu batzuk idatzi zituen, edertasunaren artea eta emakume baten bainuko sekretuak izenekoa, 2 liburu. Eta liburu horietan gomendatzen zuen teknika hau eta nahiko erabilia zen. Baina berak esaten zuen teknika hau kontrolatu egin behar zela. Ez zela gehiegi ere bainatu behar, ze bestela txarra zela. Baina baita esaten zuen maiztasunez egin behar zela, bestela gainontzean eriotza ekartzezakela. Beraz, hori, arsenikoa bainatzeko, neurri bat hartu behar zela. Izugarria iruditzen zait, kontatzen ari zaren guztia, baina lehen inogo esan duen bezala, hemen kurte batzuetara izugarria irudituko zaio guk egiten duguna, beraz.
Zalantzarik etzazula izan. Eta bai, hemen nahi alkortak idatzi du, Sabeletik mundurak idatzi du, nahi izango dela, idazten ari dena, eguzkitan txikitzen direlako begininiak handia izateak suposatzen zuen lanik ez egitea. Bale, azalaren kolorea bezala. Ze gauzake. Ze pena, baina zuek, nahu zuen inoiz begiratu eta pentsatu jogo, juri derragoa izango litzake begininien beste tamaina bat edukiko balu. Ni egia esan eniz bainere fijatzen besteen begininiak handiak edo txikiak diren, Eskerrik asko. Ez da ni ere. Eta ni begi kolorean ere, horreixari nintzaizoen begira, baina begi marroi iluna dozkazu ez da? Bai, nire izan zidan, behin estatuatuar batek, beldurra ematen zietelan ere begiek, zehain ilunak dira, ezin ninduela ondo irakurri. Aha. Bai. Eta nik pentsatu nuen, esan nuen, hau hartuko dut, zerbait ona bezala. Misteriotxua naiz. Gero hemen dena kontatzen dut, baina misteriotxua naiz. Bale, bai. Markatuneko. Orain artxenikoarekin ere jarrituko dugu. Ze artxenikoa adibidez erabiltzen zen baita depilatzeko. Ara. Bazen krema bat, rusbatukorum. Markatu, edo kontatu depilatzaren inguruan gauza bat. Bai. Aste artean, inauteri hauetan, aste artean, ni disfrazatu nintzen Rafa txokolategiz. Rafa gorrotxategi, Tolosar konfitero eta txokolategiaren parodiate egiten, ez? Eta atera nuen, kanpingaz bat, kazu handi xamar bat, horren gainean albaino Maria, ez da gita euskeraz nola esaten den, baina urre lurrunarekin, txokolatea urtzeko sistematxo bat, barilla txiki bat, eta hor txokolate egiten ari nintzen. Gerturatuko ez itzaizkidan, 30 bat andra galdezka ea depilatzekoa zen. Egia da baziru diela. Egia da. Horen esaten duzula? Bai, nire imaginarioan etzen kabitzen, baina ulertzen dute nondik. Horein esaten duzula? Maria Bainu, dio Elujarrek dela. Maria Bainuan, bale. Maria Bainuan ari nintzen txokolatea egin nahian, eta ea depilatzeko zera ote zen. Baziru dien. Bai, bazen eukalako struktura bat. Pixkat estetika zentruko karrito banaukelako. Bai, eta txuria zen, eta gero zori zinen bueltak eta bueltak ematen. Ados. Bai. Tira, azkeneko astakiri bat kontatuko dugu eta gordeko ditugu beste egun baterako, segure urrengo gonbidatu ere zai dago eta bestela atzeratu egingo dugu, baina nondik jarraituko dugu? Artxenikoarekin depilatzea. Hori da, hor moztu zaitu barkatu. Bazen krema bat izena duena rusbatukorum, eta hau honek artxenikoa zuen. Eta hau indiatik zetorren krema berezi bazen. Eta honek ze ondorio ekartze zituen, zauriak eta azalean alterazioak. Beraz, alternatiboa, aukera honen aurrean, lehen aipatu dugun liburuak, beste alternatiba bat proposatu zuen. Eta hau zen, zerrautxa erabiltza. Hau, ez zen toxikoa, baina bai izan ziteken kaltegarria. Eta bestela, esaten zuen, artxenikoa besterik gabe erabiltzea. Utzi nauzu hau bete hortz. Ez garai hartako emakumeak bezala, ze hainbeste artxeniko kontsumituta hortzak ere galduzko zituzten. Hortzena ere badago hemen zerbait. Hori beste egun baterako. Datorren astean kontatuko diogu entzule. Izugarria. Eta hoeneko iturbe, ikarikako. Ez horregatik. Zaindu. Berdin. 11:27 minutu entzuleok eta segituan kafe hutsa hartuko dugu, Naiara Beistegirekin. Goizeko 11:28 minutu, bagoaz aurrera entzuleok, bigarren kafean.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiara Beistegi, Bilbo. Atretzista, jantzitegi arduraduna. Badakigu ikuskizun baten atzean lan handia dagoela, eta askotan zenbaiten lana ahaztuta geratzen dela. Batzuetan euren lana ondo egitearen emaitza izan daiteke hori. Gure gonbidatuak noizbait horixe esan du bere lanari buruz. Nabaritzen ezpada, ondo egindako lanaren seinale. Atretzoan lanen aritzen da besteak beste. Oholtzan dauden objektuak sortu eta interpreteen eskura jartzen. Bertan gertatzen denari bizia ematen. Baina Naiara ez da horretan bakarrik aritzen. Jantzitegian ere aditua da, eta jarraian bere ibilbidea gehiago ezagutuko dugu. Only have a couple minutes and already kind of feels like back on your sofa. Arte ederrak ikasi zituen Bilboko Euskal Herriko Unibertsitatean, eta bere ibilbide artistikoa mundu lirikoan hasi zuen Kanarietan, Amigos Canarios de la Operan, eta ondoren Oviedora joan zen bertako Kanpoamor antzokiko ekipo teknikoan lan egitera. Bertan 4 urte eman zituen, eta lan hori burutzeaz gain, sastreriako zuzendaritza ere bere gain hartu zuen. Atzerrean ere asko lan egindakoa da, eta opera ezberdin asko ezagutu ditu. Flandesen 12 urte eman zituen bertako Blamse operan, maila handiko lanetan parte hartuaz. Garai hartan, figurinismoari bere eskultura gaitasunak batu zizkion, eta ordura arteko trajeri konplexuena sortu zuela esan dezakegu. Gaztelu trajea. Ordukoak dira Luxemburgo, Amberes edo Gantera hainbat egitasmoren buru aritzeko egindako bidaiak, eta horrela, Espainia eta Belgikaren artean ere lanean hasi zen. Already know it's no good for me. It's alright, think I'm fine with the side. Azken urteetan, hainbat proiekturen lantalde artistikoan aritu da. Madrilgo Zarzuelako, Luisa Fernanda, edota Policías y Ladronesen, La violación de Lucrecian, Donostiako 15aldiko Carmen lanean, H Teatroaren Marmarran, Bigoko operako Ana Bolenan eta askoz gehiagotan. Azken honekin, 2025ean jantzitegi honenaren Talia saria jaso zuen. Joan den astera arte, buru belarri aritu da Euskalduna Jauregian pasaden larunbatean estreinatutako Maria Estuardo lanaren diseinuarekin. Eta estreinaldia pasata, lasaiago dagoela esan dezakegu, edo akaso hurrengo proiektuan buru belarri arituko da, baina egin dut artean gurean izateko. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Naiara Beistegi. Egunon eta ongi etorri, Naiara. Eskerrik asko, egunon. Tira, lehenik eta behin bi galdera egingo dizkizugu Goiurik, eta zuk bi horietako bat aukeratu behar duzu, erantzuteko. Gure, entrevistatu guzti egiten diogun galdera. Lehenengo galdera, etorriko balitz zinema zuzendari bat orain zuregana, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bate egingo dut, baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa, soilik kontatu ezaket etapa zehatz bat, ze etapa aukeratuko zenuke pelikula batean islatuta ikusteko. Zure bizitzako etapa bat, pelikula batean islatuta ikusteko. Hori lehenengo galdera, eta bigarren galdera motzagoa, ea nola gustatuko litzaizuken edo nola irudikatzen duzun zure funerala, zure hileta. Eta esan bezala bi galderetako bat erantzun behar duzu. Ez dakit, hiletari buruz ez dakit, urte lehenengokoa aukeratuko dela. Eta lehenengokoa ez dakiz lan erantzun, zaitxik, ez dakizan aukeratu bakarrik zati bat. Ezken nik askotan esan du nire bizitza dela pelikula baten modukua. Eta lagun askok esan doztia, enbieko zaubien zure bizitzari buruz pelikula bat. Ze gauza oso arrarua pasajatez eta leku desberdinetan, pertsona desberdinakin orduen, ez dakit ze zati aukeratuko neuke, baina igual ez dakit Belgikako etapa hori, 12 urte horrek atretzuan buru belarri egon itzenak eta inauen oso opera desberdinak eta niretako oso berezixak. Ze han beste ikuspuntu desberdin badau. Oso
modernoak, ez dakizelan esan, oso modernoak dira, orduen igual hor momentu oso barregarriak pasan ebasan, ez? Odolarekin, lan egiten pilo bat, eta atretzoaren inguruan oso momentu barregarri zapase dotez. Igual hori aukeratuko neuke. Ze ona. Bai. Goiuri hiltzaigu baten. Inauterien arrasto. Hasi behar naiz pentsatzen ni funeralaren erantzuna. Zuk behar zuta, zein mina infusio batzuk, goiuri behar dituz. Arsenik hori. Ados. Bueno, gure galdera ofiziala erantzun da, Oiana Maritonera genbe zurea da gonbidatua. Egunon Naiara. Begira, Belgikako etapa horri buruz gero pixkat geixo galdetuko izutze odolarena ere nunbaitxe irakurri nuen odolean ditu edo bihurtu zinela, baina joan nahi pixkat zure ikasketetara arte ederrak ikasi zenituela esan dut Bilbon, ez dakit arte ederrak ikasi zenituenean argi ote zenuen arte eszenikoetan lan egin nahi zenuela edo mundu horrek ea erakartzen ote zintuen jakin nahi nuke. Mundu horrek erakarri betidani txikitzotatik nire amakin faten itzen harria gara batez be Gabonetan eta holan ikustera ballet eta holango show desberdinak eta beti ukinuen holango irrika bat pentsetan ze pasauko da horratzien hau dan aldatzeko 5 segundutan derrepente beste pertsona batzuk, beste jantzi batzuk eta hori irrikisa beti okin hauen, baina nik arte ederrak ikasterakoen ez nakisen zein binauen nire bizitzakin. Nik argi noketen ez jatena guztetan monotonia bat edo beti gauza berdina itxia, baina arte eszenikoari buruz ez nekin ez ebez. Gaur egun dakitena jakinda eta ikustita adibidez Madrilen eta zelan dauzen eskola batzuk horretarako ja hori ez, horren inguruan aritzen direla ikasten eta holan jakinda hori nik hori egingo neuke ez. Baina momentu horretan ez nekin. Nik argi nauketen gure nahuela gauza desberdinak egin eta guztetan jaten gauza desberdin asko. Orduen operan hasi nitzenien, eta atretzoarekin bat egin nauenien, konturatu nitzen landuliketela gauza desberdin asko, batzutan eskultura, beste batzutan pintura, ziren gauza desberdinak eta proiektu desberdinak denbora guztixen. Eta baitza jente desberdinakin, ze opera bakoitzan dekozu ekipo desberdin bat, batzuk datoz, ez dakit, Inglaterratik, beste batzuk Alemaniatik, beste batzuk eta orduen beti izan, erronka berri bat. Eta horrek atrapa bain zuzten, hasiera batetik. Eta nola lantzen duzu erronka berri horietako bakoitza esan nahi du, nola astentzarazu sortzen? Okerrezpanago, aterretzoan edo lanean aritzen zarenean, hasieratik entxeguetan zaudela irakurri dut noizbait, baina horrela egin ohi duzu edo nola da zure sorkuntza prozesua aterretzoari dagokionez? Bueno, ezke da desberdina atretzuakin edo jantxixakin, Atretzuakin geixena da teknikoa, orduen begiratu behar dut nork erabili behar dauen, zenbat denporatan, baldin bada abeslari bat, edo da dantzari bat, edo figurante bat, orduen zelango pisua eraman aldauen, aldaketa harin bat da, neurrixak be, igual erabili bidau, 3 pertsona desberdinak, neurri desberdinakin, orduan teknikoki dekozu prozesu oso luze bat, pentsetan, hau erabiligarria da, porque, claro, gauza bada politxe izatia, edo estetikoki, interesgarri izatia, eta beste bada teknikoki erabili aldana, ez? Eta hori da oso importantia. Orduen, segun eta zer dan, prozesua luziagoa edo laburragoa da, ez? Gauza batzuk zaiagoak die beste batzuk baino. Eta orduen materialaren inguruan da asko, hori ez, ikerpena eta. Jantxixakin desberdina da, jantxixakin lehenengoko gauzia musika da, nik musika jartzen dut, eta musikak nora eramaten nauen, eta gero dago ikerketa bat historikoa. Zer gertatzen da momentu horretan, historian, zer eramaten eben eurak momentu horretan, eta hortik aurrera ja hastenaz lantzen. Ze interesgarria, eta pentsatzen nahi nintzen lehen esan duzuna ez, argi utzi duzu, bazuketzen nula monotonian, ez, aritu nahi, edo, eta aldaketak eta gustatzea izkizula, eta argi dago, ez, jende askorekin lan egin, ez, ze entusiasmorekin ere hitz egiten duzun, eta aipatu duzu hori 12 urte Belgikan, eta han beste modu batera edo lan ezberdinak, ez, esan duzu modernoagoak, odolarekin, egia da, ez, hori irakurrian neukan bai, zure elkarrizketa batean, eta egia da, nik opera bat irudikatzen dudanean, agian hori ez nukela pentsatuko, ez da? Ez dakit, oraindik ere, oso ezberdin bizi den adibidez Europako beste herrialde batzuetan opera edo mundu hau, eta hemen gure artean. Nik uste dut hemen ondikarren klasikoagoak garen.
Eta han, baina nire adibidez jantzi aldetik, hemengokua gehiago gustetan jatz. Baina gero, atretzo aldetik adibidez han, esperimentu asko egin ebazan. Eta material asko ezagutu nebazan, material berri asko, ikerketa asko. Nik orain egin dutena da, hori dana batu egin dut. Azkenean nik dekoten esperientzia teknikoki, eta orain batuta artistikoki, dira bi gauza desberdinak, baina batu aldezakezunak, ez? Orduan nik hori dana oin batu egin dotez, eta horregaitik nik egiten dotezen jantziak gaur egun dekie punto historikori, baina beti dekie beste komponente modernoago bat edo materialaren inguruan asko ibili nazelako. Eta orduen horrek danak batu egin dotez erabatean. Orduen bakoitzadeko bere puntotxua, ez dakit. Bai, eta hori da, azkenean segurazki aberasgarria eta bietan lan egiteko aukera hori izatea. Bai. Eta aipatu dut nik biografian iaz, Talia saria jaso zenuela, ezta? 2025ean, Ana Bolena lanean egindako zure jantzitegiagatik edo. Konta iguzu pixka bat nola izan zen lan horretarako jantzitegia prestatzea, aipatu duzu segurazki historikoki ere bai, kokapena, musikarekin inspiratzen zarela. Konta iguzu pixka bat kasu hontan ze izan? Nik egin ebana da, hasi nintzen hori esan bezala lehengo musikarekin, eta gero apurtzu beti ikerketa historiko batekin, baina niri asko gustatzen jat simbologia, eta orduen nik gure nabana egin zan, gauza bat apurtzu bet desberdina, orduen, erabatean, momentu historiko batera, eramaten zaituena, baina kolorearen eta formaren bitartez, eta simbologiaren bitartez, beste hizkuntza bat ere, ez? Lantzia. Orduenik egin ebanana, nire pensau jaten oso interesgarria hori deia ajedrezaren jokua, zelan pentsaten ebanik eukala zelan esaten da, un poco como ez dakiz zelan azaldu, bai? Pentsau galdu zaituztela. Laguntzeko. Bai, un poco como intrigas palaciegas eta estrategi joku bat, eta ni pentsatzen eban horrekin eukala zerikusia handia. Orduen pentsatzen nun oso interesgarria izango litzatekela, pertsonai bakoitzari ajedrez fitxa bat jarri, eta horren bitartez, zelan egoan hor tentsino bat erregina eta beste zelan da, la amante del rei, ez? Eta horren bitartean egoan oso tentsino handi bat, eta zelan bion artean, errepresentatu erabatean, hori ez, ajedrezeko fitxak moduan, movimentu desberdinak. Eta hori zen apurtxo bat puntua, ez? Hortik aurrera, hasi ginen lantzen, eta nik uste oso ideia hona izen zala, oso ondo funtzionatzen eban. Eta simplea izan zen forma aldetik, baina neukazan volumenak eta oso ondo landutak. Horbe teknikoki be, laserragaz moztu nebazan organ sasatipillo bat, eta egozan beste komponente teknologiko batzuk, eta nik uste dut azkenean danak batera egin zuela hori oso irudi polit bat, bai. Begira, zorionak ez gainera jasotako sariarengatik. Eta estrenatu zenuten, ez da Maria Estuardoren lana Bilbon, buru belarri aritu zara, eskertzen dizu zantzen idan, gero tartetxo bat izango dugu, eta hementxe gaude. Kasu honetan, lanketa ezberdina izan da, edo prozesua? Nik azkenean hau da trilogia bat, Donizettiren 3 erreginak, hau da bigarrena. Orduan, niretako garrantzitsua da apur bat diskurtso hori edo hizkuntza hori 3etan isladatzea. Orduan, zerikusia deko lehenengokoarekin, orain dino deko guz ajedrez fitxa batzuk horrez eskenatokian, eta badago link hori, ez? Eta 3etan egongo da. Orduen volumen batzuk errespetatu dut, ez? Eta naiz eta saltu bat dago, era batean kolorearen simbologia hori mantentzen dut,
bakoitzari ematen dutza kolore bat, euren estatusaren arabera, edo euren artean zelango interakzioa deukien, horren arabera eure kolore bat ematen dutzati, orduen, apur bat lantzeko era berdina da, baina bai dago desberdintasun bat estetikoki, dekotelako beste momentu historiko bat, eta beste historia bat, azkenean, eskenatokian, baina lantzeko era apur bet berdina da, eta prozesua bai. Nietako prozesua beti da berdina, bai. Gero biografian aipatu dut, Marmarra, Teatroaren Marmarra lanean ere atretzoa landu duzula, eta nik aitortu behar dizut kontaktua beraien eskutik lortu nuela zuena, eta Iñaki Arrusta, bertako, nagusi edo eta aktoreak, aipatu zidan, Naiara da makinon. Berakin oso ondo gustora ibilinaz lanien, beti da, benetan oso, nivel oso ona dekie, porque batzutan betzetan dugu atzerrixan hobetu itzen dile gauzak, eta ez da egisa. Eta eurekin lan itxia izen da, beti da lujo bat niretako, benetan oso profesionalak, super jatorrak, konexio ederra, beti elkarrekin, eta oso gustora eurekin lanien, bai. Gauza pare bat injote zeurakin, eta oso ondo, berriz egiteko moruen, desiatzen. Iñakik esango diogu edo nola baita esango diogu hori da, berriz edaitzen. Oso ondo, bai. Eta nik esan dut lehen, eta zure elkarrizketa batean hori irakurri nuen, ezta? Batzuetan atretzoari buruz akaso ari zinen, baina aztutako lan horietako bat dela, baina ondo egina dago eta nabaritzen ez denean, ondo egindakoaren seinale dela. Horrela sentitzen duzu oraindik eta jantzitegiarekin nola bizi duzu? Ezberdin bizi dugu edo ikuslegoak beste modu batera ulertzen du edo jartzen du harreta horri? Bai. Jantzitegian nabilenean nago ekipo artistikoan. Atretzoa egiten dutenean ekipo teknikoan. Orduan dira bi gauza desberdinak. Jantzitegiak azkenean ikusi egiten dira, askoz begeiau. Eta atretzoa ikusi egiten da, baina ez da hainbeste baloratzen. Baina atretzoa oso importantia da, zezuk dekozu estenografia bat, eta estenografia hori jasten duen gauza guzti horrek dira atretzoak. Orduan oso importanteak dira bebai, ez dakit, batean batek beste bateri hil behar badotza, eta espata bat behar badau, espata hori ez badau hor, ezingo da hil, gurotezan. Eta espata hori ondo eginda badau, baita efekto espezialak ez, odola, torre gauzak lehen aipatutakoak, eta orduen, atretzoa oso importantea da, eta gehienetan ez da baloratzen, ez da ezagutzen mundu hori. Eta atretzoan, sartzen dira pilo bat gauza, maskarak, hori, mobiliario adibidez, ez, igual akzino bat eitzeko behar dozu igual mai bat, eta aurkixak, eta gero kafetxu betartzen dauz, edo afalduten dauz, edo ezakizer, ez oso importantia da, eta ez da baloratzen ez ebez. Gehizenetan atretzoaren inguruan gabiltzenak, ez duzko ikusten, eta normalean baldin bagauz estenatokian, eta egin behar badoguz aldaketak, edo aldaketa harinak edo, beltzez gauz jantzita, eta egiten dugu, ondo egiten badugu, ez zaigu ikusten, hori normala da. Ikusten baiaku igual txartu indoguelako da. Eskutatu egin behar gara, ez? Eta gero dago beste fase hori, tailerrekoa, eta tailerrean sortzen ari garenak. Nik Belgikan gauza bisak inabezan. Nauen, ez tokian atzeko parean, gauzak jarri eta kendu eta hori direktoan, ez? Efekto espezialak egiten eta abar, eta baita tailerrean sorkuntzan. Orduen, da oso interesgarria, oso polita, baina ez da ezagutzen mundu hori. Oso ez ezaguna da. Bai, nik onartu behar dut ez ezaguna dela, eta eskertzen dizut ez, ezagutzera matea, eta begira, gainera, zu ibilizara, hori nazioartean eta leku askotan ibilia zara, eta agian jende askok, ez du jakingo, ezta? Eta atzean dagoen lan hori guztia, ez duk esaten zenuena, ez? Hor dagoen kafe tazatxoa bera, ez hemen kafea zaritu gara gainera lehen. Hori ere oso gara da, eta nolakoa, eta bai. Bai, eta leku konkretu baten egon behar da, ze adibidez, abeslarixak dauka bere buruan hartu behar dagoela eskumoko eskuakin, eta eran behar dago ez dakizen momentutan, eta hor egon behar da, ez? Eta, baina pilo bat detaile dauz horretan, pilo bat detaile ez dira ezagutzen, eta lan oso handizia da borratzean, bai. Bai, eta esan behar nuen ere zehaztasun handiko lana dela, ez zuke esaten zenuen bezala.
ez badago, egon behar duen lekuan, eta dago 2 metro areago edo dena delakoa, ja, agian interpretak, nora jo edo. Guk notak hartzen dugu, orain ja argazkisak ateratzen die, baina ni hasi nitzenien, irudikatu egiten gendun, gauza bakoitza ze lekutan doian, ze momentutan aldatu behar dan, hor gauz estenatokian eskutauta, eta ematen dozkue seinala, ze momentutan sartu algaran, visibles garen momentu baten, eta aldatzeko hori, eta da oso berezi, oso politxa, estresekua bebai, zezauz hor bai, denpora guztien hor prest, eta bueno, da, hori, oso teknikoa da, bai. Eta aipatu duzu Belgikan egiten zenituela biak, ezta bai tailerrean eta sortu, eta ondoren estenan egon aldaketa hoietan, eta egun aldaketa hoietan eta etzara egon oi. Zeran? Parkatu? Gaur egun tailerrean eta lan hori... Gaur egun dik tailerrean, hemen nire tailerrean hau. Nik gaur egun tailerrean sorkuntzan nago, baina ja estenatokian atzeko partien ez nau. Orain, jantxisetan nabilela, nik beste aldetik ikusi behar dutez, baina estenatokiko atzeko partera behioatenaz, aldaketarinak dago zanean, zelan prestatu, nire kotor talde bat, ekipo bat, eta eurak egiten dabez aldaketak nigaitik, nik kanpoko aldetik ikusi behar dut, estetikoki ondo ikusten bada, edo aprobatarago, edo bestera, edo... Baina joatenaz ikustera abertzelan doan gauzak edo prestatzera hori aldaketa, baina nik gaur egun ez dut ez egiten aldaketa. Nik egiten dut tailerreko lana, atretzaren inguruan, eta baita jantzietan nabilenien, egiten dut figurinak, irudixak, diseinua, eta gero kontrolatzen dut produkzio dana. Oialen bila joaten naz, zeintzuk oial erabili, eta gero aldanda geixen, tailerretik pasatu, eurekin batera ikusteko, nik ureoten moruen, nik buruen dekotena, eurak lantzen ari diela, ez? Eta orduan igual aldaketak egin behar dira, edo gauz teknikoki be posible izan behar da aldaketarinak badekotez, zelan zabaldu, zelan zarratu gauzak, hori espezifikoa da, ez? Sekulako lana dago ratzian, eta ez dakigu, guk ikusten ditugu jantzita edo aldaketa indute pinpan, baina horra dagoen jendea, aurreko lana, prestaketa, bilaketa... Guk aldaketa harinak egiteko neurtu egiten dugu zenbat denpora dekogun, eta orduan egiten dira entzaioak, hori denpora neurtuta dagoenez, egin dugu larreiko denpora mandozku, harinago egin behar da, aldatuko dugu hau eta jarriko dugu beste sarratzeko beste sistema bat, harinago joateko, edo bakizu denpora guztien gauz lantzen, hori posible alizateko, eta gero errez ikusteko, estenatokian, baina horren atzien dau, aldaketak, eta lana, eta bai. Bai, ni nintzen pentsatzen, ez, niri noiz baitokatu zaidala aldatzea atzean, ez, arropa, gutxitan, urtetan arropa bakarrakin ditet, eta esate ze pena, baina ze estres gutxiago ere. Ze, kanpoan aldatu behar duzu bizkor, euki behar duzu dena ere, hori neurtua, denbora, ateatzeko, esaten zenuena, kremaiera bat, ez badago eroso, arazoak eman ditzak, hori zelana, Eta lagundu behar dutzagu beha abeslari xai, porque eurak dekielan bat oso zaila. Eta adibidez Maria Estuardan, Yolandak, Yolanda Ullanet, gure protagonistak deko bigarren aktuan egiten dau, denbora guztien dau bera hor, estenatokian, eltzen da amaierara, destrozada, eta dekor kanbitxo bat oso harina azkenengo parterako, eta gube lagundu inbiotza, inbioguela gauza bat, ezin jogula inbez gure buruan dekogun dana, batzutan ez da posible. Teknikoki posible izan behar da, eta baita abeslari zai lagundu inbihotza. Euren lana oso zaila da. Orduen hori, ulertzia bebai zein dan hori lana, eta eurei laguntzia be oso importantia da. Eta amaitzeko jaz, berehala amaitu behar dugu saioarekin, Maria Estuarda aipatu dugu joan den astean, esan duzu trilogiaren bigarrena zela, beraz, hirugarrena ez dakit hasi ote zareten prestatzen, edo eskuartean momentu hontan, zer daukazu, esan duzu tailerrean zaude, beraz, zeo zertan aituko zinen lehenago, eta jarraituko duzu, seguru. Bai, ni hasi naz hirugarrena lantzen, irudikatu dut erregina, eta pare bat gehiago bai, eta horretan nago buru belarri hirugarrenarekin, prozesua oso luzea da esan bezala. Gero baita Irlandara noa Westforrera, han atretzoko zuzendaria izango naz, Westforreko opera festivalean, eta hor behasi naiz lantzen, horren ingura, 4 opera dira,
eta horren inguruan be lantzen hasi naiz, osake, bai, buru belarri. Ba, eskerrik asko, tartea egiteagatik guri ez, olako lana duzun garai honetan, eta eskerrik asko batez ere ezagutzera emateagatik ere lan hau ez, hemen arte eszenikoak ez, lantzen ditugu, eta askotan ba, egia da, ba, aktore, zuzendari, dantzari izaten ditugula gehiago, baina gustatzen zaigu atzeko lana ere ba, ezagutzera ematea, azkenean lantaldeak direlako ez, hau aurrera dutenak, eta oso polikia da hori ezagutzea, eta zure lana, bai, eskerrik asko. Bai, ba, mila esker Naiara. Vale, mila esker zuei. Too deep, but we could have just float. I'm asking, please just be patient with me. Let's give it time to just float out to sea. 'Cause we got it good and there ain't no reason to be getting carried away. Entzuleok, eta guardiko 12:00 6 minutu falta zaizkigun honetan, eta oraintxe agurtu berri dugun horretan, gure kafe hutseko protagonista bera, Naiara Beizegi, arte eszenikoen agendari errepaso bixi bat ematen agurtuko dugu gaurko saioa. Gaurtik hasita, eureka izango delako esaterako, Jana, Lekeitioko ikusgarri aretoan. Hori da, 8:00 Mikel Bermejok bere bakarrizketa eskainiko du, beraz, hortxe. Nor naizen baneki lana berriz, Amore Bietako Zornotzaretoan gaur 8:00 eskainiko da, eta bihar larunbata Berrizko Kulturretxean 7:00. Amater taldea, Zurriola Antzerki Eskolaren Bernarda Klaunaren etxea Loiolan eskainiko dute 7:00. Eta hortik aurrerakoak ere, kontatuko dizkizugu, Ricardo Hirugarrena eta ni Andoaingo Basteron 7:00 Jorman Poster eta Dusturi Teatroaren arteko elkarlana. Bai, eta dantza isente daukagu gaurko, Oskara, Kukai taldearena Gaiarre antzokian eskeniko dute 8:00, eta Irungo Liburutegian ordu berean 8:00, Izaro Jeregi eta Angela Blaskok Trabes lana eskeniko dute. Beraiek sortu dute, performance moduko bada, maitasunari buruzkoa, gorputzaren, eta inguruarekiko interdependentzia, lantzen dituena. Eta ez dira beraiek bakarrik izango parte hartzaileak, publikoarekin ere lan egin dutelako edo kaleko jendearekin, eta ordun denen arteko lana izango da erakutsiko dutena. Eta Kaukasora bidaiatzeko aukera izango dugu, Kaukasoko sustraietara. Gaur, Georgiako dantza eta kantuen ikuskizun hau Europar Biltzar Jauregian 7:30 eskeniko da Bilbon, eta bihar berriz Donostiako Victoria Eugenia Antzokian arratsaldeko 7:30. Hemen izan genituen bere lanaren sortzaileak, Ane Zelaiaren lana Amimona hau, Aretxabaletako Zaraia aretoan eskeniko da gaur 7:00. Eta flamenko pixka bat, Juan Carlos Abecilla eskutik Gasteizko Lekupen gaueko 9:30. It's too much to say. I'm trying to think of ways. Eta larun batera begirare jarriko gara, bihar saretan ikusi dugu kaka aurrera tatzera da biltza. Batetik bestera, alde batetik bestera da biltza, Auritz Burgeteko Kulturretxean izango dira bihar, eta igandean Senperen atxaldeko 5:00. Joldi Beristain hemen izan genuen, eta ni tanitarrak lana eskeniko du bihar Lemoako Kotxepin Kulturretxean atxaldeko 7:00. Itzaliko bagina lana berriz, Debako Ispiluen gelan eskeniko dute 6:00, eta 7 urte duela gutxi estrenatutako antzerki lan hau Bergarako seminarixoan 8:00. Bueno, hori esek larun bateko proposamenetako batzuk, baina beste batzuk ere badozkagu zuekin elkar banatzeko. Beraz, Oiana, Alegiako Zinematik egingo du aurrera? Eta berandu, gauko 10:00 eskeniko duzu. Alegian programazioa ordu hauetan izaten da, eta egia esan, gero eta gutxiago ikusten dira, bai antzeslanak eta baita kontzertuak ere, ordu horietan, baina bai. 10:00 Nortasun Agiria eskiniko du, esan bezala, Zuaitzek bertan. Identitarteak, Igorreko Lasartearen toan eskiniko dute 8:00, Gilkitxaro taldearen lan hau, eta identitatei buruz hitz egiten duen lan hau, beti ere,
umorea abia puntu jarrita. Iparraldera joko dugu Adrien Bergson Johnson lanarekin. Donapaleuko bideak gunean eskainiko du Marise Urrutik, bihar arratsaldeko 8:30 lan hau, eta Texar baten paperantzeztuko du berak, eta Texar hau Euskal Herria salbatzeko prest omen dago. Beraz, ikusi egingo dugu ze eskainiko digun umorea du lanak ere, beraz, hortxe proposamen berezia. 40. bidegurutzea, Gaztestenan eskainiko dantza ikuskizun hau, Miriam Pérez Cazabonek sortua da, eta galderez betetako une batean aurkitzen da, edo behintzat hau da eskainiko duena, eta galdera hoietatik nola egin aurrera, baina atzerat begiratu gabe, edo begiratuz, pixka bat hor norberaren galdeketa hori. The Room Where It Happens, lana Iker Karreraren lan hau Irungo Amaian eskainiko da 8:00, duela gutxi Donostian izan zen bera, eta guk ere gonbidapena luzatu diogu. Beraz, ea maiatza alderuntz, ona hurbiltzeko aukera daukan. Eta topiken hementxe, Urantzu lana arratsaldeko 7:00, musika, Manu Gainek sortutako musika, eta Ahatik taldeko bidantzari ere bertan dituena. Eta iparraldeko bilaka kolektiboaren Gernika gehi bilabal lana Baionan bertan, lauga gelan eskainiko da 8:00 eta igandean 5:00. Emanaldiaz gain gero dantzalditxo bat ere izango dute. Beste dantza proposamen bat, 360 gehi Notwithstanding, Bilboko La Fundizionen eskainiko da larunbat eta igandean, larunbatean 8:00 eta igandean 7:00 Blanca Arrietaren lan hau. Eta azken proposamena, zirkoa landuko duena, eta autismoari buruz hitz egingo duena, Espektro, Barakaldoko sozial antzokian 8:00. Eta bagoaz igandeko proposamen gutxi batzuk bixi aipatzera, Urnietako Saroben 52 ertz arratsaldeko 7:00 izango da, Etxea Iruritan eskainiko duten lana, oiana, hori da. Eta Erandioko merkatu zaharrean berriz igande arratsaldean ere, Aita. Hori da, eta geuretik sortuakeko Tronkopoleon etxarrian arana zen, eta dantza pixka donde está Alicia musike barrin 6:00, Marea Dantza konpainiaren lana Balentzitik etorriko da, Azala berriz DAB konpainiarena Lezoko Gezalan 7:30, El Lago Atarrabiako kulturretxean 7:30, eta maskaradak izango ditugu oraingoan Altzurukun. Altzirikiera hurbiltzen zaretenok bertan maskaradak gozatzeko aukera izango duzu. Baina guk agur esateko ordua dugu, asteburu ona pasa entzuleok, eta astelenean ikusiko dugu elkargo. Juri, agur. Oian, agur. Entzuleok, zaindu asko, eta ondo pasa informazioaren txandorain, hementxe Naiz Irratian. Keep calm and bigarren kafea.